Txikitatik gelako txikiena nintzen klasean, eta nere izena Jon denez, muy buena. Una puta mierda! Ba, zidaten urtero nire urte betetan John Brown indio txiki bat zen abesti hori, eta hortaik txiki zena, goiti zena jarri zidaten lagunek, eta horrekin gelditu naiz. Oh yeah! 2002 urtean, Antiguoko Kandela aretoan bakarrizketa txapelketa bat antolatu zen, eta horkoak esan zidaten, jo, txikizu beti kriston parra algarak eta sortzen dituzula eta horko pronto hori duzula eta zergatik etzea animatzen. Eta orduan ba, idatzi nuen tekstu bat puzkarrei buruz, eta txapelketa horretara animatu nintzen, eta pixka tortik ja sakontzen joan nintzen, eta antzerki munduan sartzen. Bale, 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 baina gauz kulturan gutan ikasiko dituzuken erekin. Badidez, nola esaten da euskera pinguinoa? Arrano polar, ez? Nik uste dut alde batetik monologoen asuntua bai, niri zei gustatzen aktorea esatea gehiago komikoa, zeren nik uste dut komiko lana gehiago egiten dela eta uste hartzen dela behintzat nik bakarrizketak egiten ditu danean. Nola esaten da xiberotamez, oso beroa dago? Xuberoa! Orduan, alde batetik nire humoren gustatzen zaik bizitza sanoagoa edo egitea, telebistatik at eta guzti hori, eta ere bai monologoen asuntoan oso erabiliak diren gaiak bai seksualena eta drogak eta horrelako gauza niri behintzat zaizkite asko interesatzen eta Euskal Herrian bizi garen ez hitz egiten dut bai, bai ikastola garaiarena, bai Euskal Herriko herrietaz, Euskal Herriko biztanleriaz, txikitako abestia, gero ere Euskal abesti famatuei buruz ere hitz egiten dut. Zein da hobekien kokatuta dagoen Euskal Herriko herria, aia? Ba, 2008 urtean hasi nintzen antzerki munduan gehiago sartzen eta ikastaroak eta hartzen, ba, Peio Arraezekin eta Asier Sotarekin, Aulestin eta Anderlipusekin eta abar eta abar. Zein da manaletxe gehien duen Nafarroko herria, Oteiza? Ikastaren ondoren, ba, Oteizaren munduan eta oso sartutan enbilen eta pentsatu nuen antzeslan bat sortzen baldin manuen Jorge Oteizari buruzkoa izan behartzela, ez? Eta 2010 estrenatu egin nuen Lugaritzen Oteiza ezberdin gizartea antzeslana, ni bakarrik egiten nuela, Alex Tello Usurbilgo lagunak eta aktoreak lagundu zidan zuzendari lanetan, eta 16 emanaldi egin genituen. Hemen dago patata, ez dago patata, hemen dago patata. Hortaz aparte, ondoren beste antzeslan bat sortu nuen, eta horrekin ja saioa arroio ezagutu nuen, eta berarekin antzeslana sortu genuen, Ispilua, eta honekin niretzako esanguratsua da 50 emanaldi egin genituela, bi urtetan zehar. Azkeneko bi urtetan, egon gera Amets Zirkoa salgai antzeslanarekin, honekin ja pixka bat pauso kualitatibo bat eman genuen, egin genuelako ja antzerki formatua erdi ertainerako bidean, eta ja antzoki formaturako eta sortzeko umore absurduan oinarritutako antzeslana zen. Eta bertan niretzako altxorriko la perlarik politena izan zen euskalki ezberdinak erabiltzen genituela xiberotarra, erronkariera eta lapurtarra barne, euskarara batuaekin batera. Zein da dutxatzeko unik onena duen Euskal Herriko herria Urepel? Intzat antzerkiaren bidea erabilita pozik eta alai eta sormenarekin ba, disfrutatu egiten dut. Eta zerbait magikoa du, dela beste arte disiplinak zuzeneko indar hori ez dutela. Eta antzerkiak zuzenean jotzen ditu, segundu ero zerbait berria jasotzen ari zara, eta hori ba, bikaina da.